Senpereko herrikoetxea krisi politiko batean sartuta dago bete-betean. Gaur bertan beren demisioaren berri eman diote auzapezari. Hori dela eta hauteskunde berriak antolatuko lituzkete 2023ko udaberrian. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Senpereko krisi politikoa aipatzeaz gain, makean iraganen euskal selekzioaren aldeko hitzordua eta Urruñako liburu zein disko azokaren berri emango digu Aitor Zabaleta lankideak. Ongi etorri! Senpereko herriko etxean udal hauteskundeak errepikatu beharko dira, gaur oposizioko kide guztiek demisioa eman ostean. Zazpiek egun hartzen deliberatu dugu demisionatzea. Auzapeza da sobera ahuldua bere ekiparetik. Bere ekiparetik badie lemesik bortz partitu direnak. Eta sortziunen buruan bertze bortz gandienak Senpere bai ekipaikin inazuena elkartea. Zazpi hautetxien demisioarekin eta dituzten beste 11 erreserbistek ere horrela egingo dutela baieztatuta, herriko etxean 17 hautetxi geratuko dira. Birenen azpitik hain zuzen, eta legeari jarraiki hauteskundeak errepikatu beharko dira. 3 hilaiten buruan, gero izan dira prefetak ementu 3 hilaiten buruan eta elekzionek. Dominik Iriarte auzapezari gainontzeko hautetxiak ez aintzat hartzea eta dosierrak ez partekatzea leporatzen diote. Guri badu 3 urte ez gaitula kasumaten. Eta egun ez baitu 3 urtez kasuman, oai bertze 3 urtez ez gaitu berdin-berdina enen gaitu. Eta 3 urteak hola segituko nahi dute. Senperek ez zuen hola eta segitu behar zuen hortako behar die berriz bozakin, baina ez autu Senperek. Eta domaia da Senperentzat. Auzapezarekin mintzatzen saiatu bagara ere, momentuz ez du gure gomita erantzun. Euskal selekzioaren aldeko jaia antolatu dute larun batean makean. Miarritzen munduko pilota txapelketa jokatu berritan, pilotako Euskal Federazio bat lortzeko aldarrikapenaren suari eutsi nahi diote hainbat pilotari gaztek, Frantziako eta Espainiako selekzioekin jokatzeari uko egin ostean. Ia egan, 22 azpetik izan zen txapelketetan parte hartu nuen duela 4 edo 5 urte. Eta irabazi egin ginuen Argentinan, eta Marseilleza izan zelarik podiumaren gainean, hor zinez konturatzen gira gure lekua ez dela hor. Eta gero, berantasuna berantago, gure kontzientziak garatzen dira, eta bai, euskaldunak gira, eta guk Euskal Herriarentzat nahi dugu gaitu, eta hori beti izango da, eta beti uko eginen dugu, lortu arte. Kirolari moduan eskubide bat ez dugu izan, azken urteetan, guk aukera izan dugu mundiala jolasteko, baina Espainiaren izenean, eta orduan horri ez itxesatean, eskubide hori galtzen zen gure bide horretan, gure kirolibil bide horretan, eta, orain lege aldaketa bat ez hitz egite dute, pauso batzuk emango direla, pauso horiek denak betezkero, gu agian ez, baina atxi datozenek izango dute Euskaldun moduen Euskal Herritar bezala, mundial baten gure herriaren izenean jokatu ahal izateko. Jaionen baitan pilota partidak eta bertsoak izan dira giro hotza berotzen, baina baita mai inguru bat ere. Zeharrustak aipatzen zuen akordioaren inguruan eta honek ekarri ditzakeen balizko aldaketen inguruan ere, Olatzi Doatek kazetariak zuzenduta luze eta zabal mintzatu dira hainbat aditu. Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiako gobernuarekin lortutako akordioaren arabera, inguru batean errotutako kiroletan, pilota kasu, Euskal Selekzioarekin jokatzeko aukera biltzen da bertan. Beti aipatzen da, ez dela arazo juridikoa, baizik politikoa, alde horretatik ikusten dugu alderdi batzuk ere horren aldeko apustu egiten ari dela, gizarteare horren alde dago, egintzen bere garaien inkesta bat eta 90% Euskal Herrian ofizialtatzen aldeko gizartea zegoen, beraz alde horretatik behintzat jarraitzen mandi bada lanean eta pixkana urratzek emanez eta sendoak, lortuko da, kilo batzutan errexego, beste batzuten, baina kasu honetan lege honek ere laguntzen dio, eta espero dugu lege honen bitartez lortzea. Akordioa Euskal Autonomia Erkidegoaren baitan lortu bada ere. Jana izan den mintzaldi horretan, egan du Euskadiko selekzioa deitzen balin bada ere, Ipajaldea eta Nafartarek parte hartzen ahalko dutela.
Hala, egiten den ikusiko dugu, baina gustura gintaizke parte hartu zait. Eta bide horretan makeakoa bezalako ekimen eta egunak antolatzea beharrezkoa dela uste dute kontzientziak esnatzen eta bultzatzen jarraitzeko. Nik uste dut herritarrek eta pilotariok eman behar diogula indarra guzti honi. Azkenean politikari beraien lan egin beharko dute, negoziaketak egin beharko dituzte, horretan ari dira beraiek, baina herriak ez badu eskatzen, pilotariak ez badute eskatzen, beraien alegina ere gutxiagokoa izango da orduan. Pausoak emateko intentzio hori piztuta mantendu behar du eta gero beraiek egin beharko dute beraien lana. Jai giroan, baina zubiak eraikitzen eta lanean jarraituko dutela argi dute gainera. Loraldi berri lehen liburu eta disko azoka antolatu du Urruñan Urrunaga elkarteak euskara eta kultura sustatu eta berpizteko asmoz. 19. mendean, hemen egon zela mugimendu bat, loraldi bat euskal kulturan, Antxon Abadiak bere sakilati pagatuta, eta loraldi hori izan zen bai Urruñan eta bai Euskal Herri guzian beha pagatuta, eta guk hartu dugu izen hori loraldia, eta jarri dugu azoka berri honi. Nahi dugulako loraldi berri bat izan dadila euskararekin eta euskal kulturarekin Urruñan. Beste euskaltzale baten hitzak hartuz, Euskara plazara jalgi dadin aukera eta hitzordu berri bat herritarrentzat eta euskaldun ororentzat. Etxeparen hitzan unbait betetzen dugu eta horrek posten hau zinez. Eta nok daki hemendi urte bat zuen buruan, Urruñako azoka ez den izanen unbait Durangokoa aintzinekoa, eta unbait emanen duena Durangoko azokaren itxura, zergaitik ez. Baina aitzakia zaratago liburu eta diskoak eskuratzeko aukera ederra izan da, besteak beste Ekilore talde berriaren lehen diskoa. David Gutierrez Lertxundi paristarrak bere sustraietara jo eta euskalduntzeko xedez Gerard Urrutiarekin batera hasi zuen proiektua hain justu. Gero pixka bat gehitzeko eta musika hobetzeko ere, beste lagun batekin egin dugu, eta da Garazi, Arrabita joatzen duena, eta orduan, hiruen artean osatu dugu talde berri hau, eta zabaltzen dugu gaur hemen gure azokan, Urruñan, gure diska. Berri, komiki eta entxeguak ere bai, historia eta istorioak, baina baita karikatura lan mutuak ere, makinen aurpegrafia lanak 19 pertsonen karikaturak bildu bai ditu. Kultura eta euskararen munduan aritu direnak, gehienak, aintzindariak. Eta niretzako izan da batez ere, kezka bat nuen ondare materiala galtzen ari delako, eta iruditu zitzaidan beharrezkoa zela aitortza bat, ezta, gizon eta emakume horiei aitortza bat egitea. Baina liburu eta diskoak ikusi, deskubritu eta erosteko parada ez ezik, Asisko Urmenetaren azken lanaren Amaiur Libera Estate aurkezpen dinamikoa ere izan dute bertaratuek. Eta baita euskal txokolategien tradiziora ere gerturatzekoa Rafa Gorrotxategi txokolategile Tolosarraren eskutik, bere liburuan bildutuen historia hain justu. Leheno garai baten Euskal Herrian herri guztitan bazaude txokolatero pilo bat, hemen adibidez Urruñan gaude, eta hemen garai baten bazaude 5 txokolateroa. Hoi dana galdu da, eta gu eskerra museoa, eta liburua, eta historia berriro pizka gaude kontatzen, nondean gatoz kakaoa eta gure historia biziet. Ondo beharrean datozen urteetarako loraldia beharko luken liburu eta disko azoka beraz Urruñan, kultura eta hizkuntza sustatzen jarraitzeko. Amets Arzaiusek Bilbon jokatu den txapelketa nagusiko azken finala entzinekoa irabazidu lorturiko 662 puntuei esker. 3600 bertsuzale elkartu dituen saioan, abenduaren 18an Iruñan jokatuko den finalaren 3 finalistak erabaki dira. Hain zuzen Arzaius gain, Aitor Mendiluze eta Joanes Ilarregi sailkatu dira finalerako. Hori dela eta Maialen Lujanbio, Sustrai Kolina, Nerea Ibarzabal, Beñat Gaztelumendi, Aitor Mendiluze, Amets Arzaius eta Joanes Ilarregi arituko dira finalean. Ikusentzuleok Amets Arzaiusen bertsoarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Eroia, bere brilluta erdoia,
pasazen nere bagoia. Nere galtza motx, nere galtzerdi, eta nere espaloia. Garitan oren nik izar bat, bi izki bistan doidoia. Naiz kanporatu ninduten eta hanbukatu zen lehoia. Nik bizitzarian katartetik pasatzen diot baloia. Pasatzen diot baloia.